Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Zur eta Lur saio honetara gaurkoan Iruñera etorri gara, konkretuki Errotxapea auzora eta bertan sindikatuaren inguruan solastuko gara, Nafarroako sindikatuaren inguruan sartuko gara beraien egoitzan eta ea ze kontatzen digute. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko gure saioa, Nafarroaren inguruan egingo dugu, badakizue nekazari eta abeltzainen sindikatu bat dugula, beraien egoitza Iruñan dute, Errotxapea auzoan, eta nirekin Imanol Libero dut, bera badakizue, orain dela urte pare bat pasatxotik, sindikatuko, Nafarroko sindikatuko lehendakari dugula, eta laxe, Imanolez, badakizugu beti ere nekazari eta abeltzainekin, egoten gara elkarrizketak eta reportaiak egiten, eta azkenean beraien eguneroko lana hobekio joateko, beti berdie sindikatuak, ez? Lan munduan, beste sektoretan ere badakigu sindikatuak beraien lan egiten dutela, eta zuen kasuan ere, ezin dituzue nekazari eta abeltzainak bakarrik utzi, badakigu administrazioan borroka asko egin bar dela, eta hor zabiltzate zuek, ez? Imanol, zer moduz, lehendakari lanetan, urte pare bat pasata, ze balorazio egiten duzu, hasieratik espero zenuen ura da pixu bat, lehendakari izatea sindikatu batena? Ia esan sartu nintzenean, naiz espero oitxo egiten zer itxo egiten duen pertsonaietako baizik eta pixkat jausi egin, eta honea sartu nintzen, gogoekin eta erronka ditugun erronka hundiei erantzun nahian, ez? Egia da askotan eta hasieran dena simple eta gauzak askar mugituko ditugula pentsatzen dugula, baina gero gauzak gure ritmoa ditu, pertsona gure moak ditugu, eta horiek kontutan hartuta, egia da, 2 urte terdi hauetan, ari garela pausuak ematen, hori sektoreak eta sindikatuak eskatzen duen bide horretan, ez, bere mude ezberdinetan. Zu konkretuki, matxagintzan, ardogintzan lan egiten duzu, ekologikoan, eta hori ere uztartu behar da, ez? Azkenean zu ere nekazaria zara, sindikatuen ere zure esfortzu egiten duzu, baina, azkenean zure ogibidea, badakiko nundik ardotik heldu da. Eta hori argi daukago hasieratik nekazariok eta abeltzainok izan bar garela sindikatuaren buru eta ipar orratzak eta ritmoak markatzen ditugunak, ez? Eta hori eskatzen du moteltasun bat, ze uztartu behar ditugu gure etxeko lanak eta baita hemengoak ere, baino ere koherentzia bat eta azkenean gure eguneroko kontraesan horiek ez dakiz zintzotasun handiz erantzuteko gaitasuna, egunerokoan gure etxeko lanetan horiekin topo egiten dugulako eta horiek nola kudeatu gure etxentara ekarri behar ditugulako. Eta zentzu hortan nik uste dinamika aldetik moteldo egiten badu ere, kriston bazdakite balio erantzi bat ematen diola hemen gobernatzen dugun sindikatu hau egunerokoan lurra lantzen ibiltzeak, ez. Zeus zaitu esan bezala lehendakari, eta azkenean sindikatu barruan, Nafarroaren barruan, zuen egoitza honetan ere badakigu langile batzuk badirela ere, nola da pixka bat jendeak ulertzeko, sindikatu bat, Nafarroan nola eramaten duzu aurrera? Ze infrastruktura edo organigrama duzu pixka bat antolatzeko? Gu hautatuak izan ginen duela 2 urte terdi, ejekutiba berri hautatua izan zen duela 2 urte terdi. Ejekutiba hau 4 urtean behin berritzen da, eta ejekutiba horrek erantzuten dio pixkat probintziala edo deitzen diogun eremu bati. Probintzial hortan gure Nafarroako 11 eskualde desberdinetako ordezkariak daude, eta baita sektore bakoitzean dauden ordezkari desberdinak biltzen ditu probintzial horrek. Eta probintzial horrek markatzen ditu lan hildoak eta gero ejekutiba da horiek ejekutatu egiten dituen taldetxoa, ez? Eta gero horretaz aparte dago kongresua eta asanblada ere, pixkat urte kongresua ejekutiba hori berritzeko, eta asanblada urtean behin balorazioak eta holako afiliazioarekin konpartitzeko dauden eztabaidak eta pixkat modu lasaiago batean urteko balorazioak egiteko, ez nonbait. Hori da pixkat organigrama afiliazioa parte hartzen duen eremutan. Gero hori provintzial horietan dauden
ordezkari bakoitza eskualdez eskualde antolatuta gaude, eta pixkat eskualde ezberdinetan eta sektore ezberdinetan hor agertzen dien kezkak ere kudeatu egiten dira bere eremu ez. Hori izango zen pixu bat organigrama, eta gero horretarako ere bardituzu, baituzu zuen langileak ere, ez? Beraien soldata badutenak, pixu bat gauzak hobetzeko edo gauzak hobekio egiten joateko ez. Bai, hor ditugu langileak alde batetik koordinazio hontan guztian ibiltzeko, sektore bakoitzaren eguneroko ardurak eta eguneroko kezkak bideratzeko, baina baita eremu kolektibo horien kudeaketan eta dinamizazioan ibiltzeko, bai ez dakite, departamentura kexa kolektibo bat bideratu behar bada, o kalean zeo zer mugitu behar badugu, edo eremu desberdinetan dinamikak sortzeko, ez. Eta, egia da, gero langile bakoitza horren koordinazioan eta dinamizazioan dabil, baina baita ere, nekazari eta beltzainok behar ditugun zerbitzu batzuk eskintzen ere ibiltzen dira. Gu orain hemen plantillan 8 langile ditugu, Iruñan 6 eta gero beste bat Tuteran eta beste lagun bat Lizarran. Eta, horiek behar duratzen dira, bizkat sektorean behar ditugun hainbat kudeak eta egiteko zerbitzu bat ematen dute, izan aseguruak, diru laguntza bideratu, proiektuak egin edo eta lako kontuak. Langileen helburu ere da, nekazari eta beltzainen duintasuna, eguneroko lana, ahalik eta etekin gehien atatzea beraien ikuioari, beraien ustiategiari, baina soldatu horiek ordaintzeko diru iturriak, sindikatuarentzat, TN Nafarroak, azkenean baserritarren alde lan egiten, nondik heldu zaizkizu zuen diru iturriak, azkenean hauei ordaintzeko? Bai, alde batetik afiliatu kuota bat urtero kuota bat daukagu, eta gero ere hemen eskaintzen diren zerbitzu horien truke, sindikatuak ere bere puskatxoa hartzen du eguneroko lan dinamika mantendu ahal izateko, ez? Gero badira administraziotik ordezkaritza lanagatik jasotzen dugun partetxo bat, eta horrela gutxi gora bera, saritzen gara hori ontzia aurrera eramaten, gure gabeziekin, baina ari gara, ez, horreka bat lortzen, eta hori da asmoa, ez, aurrera egin alizatea. Zer esango zeinak afiliatuei, afiliatuei ez, afiliatuak badakita eski ongi, ze onurak izaten dituzuen, behar bada baten bat afiliatu ez dagoena, esanen dutanik, afiliatzekin ze onura izango ditut. Nik uste hemen bi kontu bereizi eta bereiziak ikusi daitezkena, baina bakarrak dira. Alde batetik sindikatuak berak ematen dio zerbitzu bat norbanako berure ustiategian zu dituzun kezkak eta arazoak konpontzeko bide bat, arazo pertsonal hori erantzuteko, baina beste bat eta garrantzitsuena dela da, nekazaritza gaur egun Nafarroan eta mundu mailan bizi duen galbiderako bide hortan proposamen kolektibo eta aldaketa bat proposatzea. Eta zentu hortan nekazari eta beltzain guztien ekarpenak beharrezkoak ditugu, bai maila diskursiboan, baina baita praktikoan eta lanerako ere ez, eta zentzu hortan ikuste horrek muitu behar gaituela gu ez dauden egoera hontan, afiliatzera eta jakitera eta sentitzera benetan badagola itxaropenerako aukera bat, eta hori lan kolektibotik pasatzen dela eta ez dela besterik. Zuen kasuan Nafarroa, dakigu oso berezia dela ez, berezia, desberdina, erliebe aldetikan, denetik ez, hasita Nafarroko beititik ez, herriberatik Nafarroko iparralde arte, koizten dire produktu desberdinak, klima aldetikan ere behar dutenak ere klima desberdinak, eta zuei erantzuna danei ematen dizu ez. Bai, hori erronka, batzutan arazo izan daiteke, baina baita ere nik uste kriston aukerak ematen digula, azkenean uranistasun osoa argi ikusteko, eta ikusteko nolako, ez dakite elikadura burujabetzaren bidean, nolako gaitasunak dituen ez Nafarroa bezalako herrialde bat. Eta hori zentzu hortan horregatik ditugu pixkate bulegoak ere lehen ere baztanen bagenuen, eta hor dago mai gainean oraindik bulego hori berreskuratzeko, azkenean eskualde guztitan alik eta gertuen ez, komunikazio hori egon dadin, eta bertako arazoa jaso daitezen, eta zentzu hortan pausoak eman ditzagun, eta horregatik gaude Tuteran eta Lizarran ere.
Eta, bueno, guretzako, bai, kriston aberastasuna da, ez, Nafarroaren anistasun klimatiko, kultural eta ekoizpen anistasun hori kristona da. Ez. Eta bukatzeko ja, bueno, etorkizunari begira ikusten duzu, nekazaritza abeltzantzak etorkizuna izateko, gazteak lotu behar dire pixka batez, sektorera ikusten duzu argizpi bat, jendea poliki-poliki joanen dela ikusten, azkenean bertako produktua behar ditugula, bertako ingurunea ere zaintzeko, inguru giroa, dana, nola, ze txaropena baduzu? Bai, ezin dugu galdu bestean nintzen hemen egongo ez, baina bai, egia esan ni obintzat ikusten dugu igual kontsumoaren arloan diskurso eta erosketan aldean badirudiela zeozer mugitzen ari dela, baino landa eta inkorporazioei dagokionez ez dugu olako ritmo hori ikusten, ez? Baina ni argi daukat azkenean ez dakit zentzuzko gizarte bat defendatu nahi badugu, modu batean edo bestean nekazaritza eta abeltzaintza estensibo eta eredu txikiko familiarreko nekazaritza bat egon behar duela nahita nahi ez orduan. Ez dakit itxaropen baino, ez dakit arrazionalki uste dut egon beharko dela nahita nahi ez dakit distopia bat ikusi nahi ez badugu ez etorkizunean herri hontan, ez dakit. Osongi, Imanol, jarraituko dugu zuen Nafarroako egoitzan, Iruñako egoitzan egiten ari garen bisitatxo honekin, zure beste sindikatukideak hor dabiltza, eta ze kontatzen diguten. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei etortzea. Nafarroaren inguruko saioan jarraitzen dugu, eta nirekin Felipe Etxetxikia dugu, bera Nafarroako koordinatzailea, eta azkenean badakizue lan edo leku askoetan, inbarden lana bezain garrantzitsua da ongi koordinatzea, dituzten baliabideak ongi erabiltzea, eta zuri Felipe duzu lan garrantzitsua, eta lehen Imanolek zioen bezala, azkenean eren barruan badago alde batetik ejekutiba, beste alde batetik langileak zaudetenak, eta zuri dagokizu guztia badena koordinatzea, ez? Nola da lan hori edo nola banatzen duzue? Eta beste parte afiliatuak, aztu zaizu igual importanteena, haiei esker gaude hemen. Eta bai, pixkat nire lana da, alde batetik biltzea, sektorean dauden problematika horiek, ze problematika dagoen, ejekutibari nolabait hau azaltzea, eta haiek ere ezagutzen dituzte, haiek ere ekartzen dituzte problematika horiek, eta nolabait lotura hori ere ejekutiba eta langileen artean lan guzti horiek banatzeko orduan, eta informazioa jasotzeko, eta eraman behar diren propuestak eraman behar diren tokira eramateko jende hori pixka bat prestatu aukitzea, eta pixka bat hori da ardura, ez? Bakoitzak bere sektore hortan nolabait espezializatzea, hori nahi genuke, hori, langile bakoitzak sektore jakin batean bizkat ongi ezagutzea zer problematika dagoen, ze informazio asko dago, normatiba aldetik, laguntza aldetik, eta pixka bat hori da nire lana, ez? Eta pixka bat aldi berean, norbait falta balin bada, nik pixka bat utxune hori betetzea ere bai. Hori da, ez, azkenean, badakigu, herriberako nekazari batek, eta Nafarroko iparraldeko nekazari batek, ekoizpen desberdina egiten dute, eta azkenean erantzun martzai guztiei. Ezakit pixko bat sektoreka edo nola duzue banatu pixko bat? Bai, alde batetik, zuk esan duzun bezala, Nafarroa nahiko anitzal da alde hortatik, nekazaritzan ere, eta bai, bakoitzak hartzen du sektore baten, adibidez, zerealistak, Paulek hartzen du lan hori, ez? Ezagutzea zer, benetan, pixkat denetatik, zenbateko ekoizpena dagoen Nafarroan, zenbat hektarea, ze produzio mota, ze alderdi dagoen Iruñako kuenkan edo herriberako ozinzon aldetan, eta pixkat hori ezagutzea eta jakitea zer benetan Nafarroako realitatea zein den. Berdin, itxasok, ardi sektorean ze problematika dagoen, esne prezioak, artilea dela, mila gauza direla, ez dakit orain izan berri ditugu adibidez Idea Zabaleko kontseilurako elekzioak ere, hauteskundeak, eta hor interesa handia dugu horre egoteko. Nolabait guk defendatzen ditugun nekazaritza modeloak eta pixka bat hor indar hartu dezaten hor toki horietan egon behar da, ez? Defendatzeko hainbat gauza.
edozein gauza defendatzeko horregon behar da. Eta pixka bat bere ardura hori da, hori ezagutzea sektorea eta jendeari, bueno, pixka bat parte hartu behar dela eta insistitzea eta hori importantea dela, ez? Eta bueno, gero badira beste gauza batzu igual orokorragoak, ez? Europako politika bateratu hori, esaten dioten nekazaritza politika hori, horrek ere normatiba asko ekartzen du atzetik eta bueno, laguntzak eta pixka bat ezagutzeko eta defenditu behar den tokian defenditzeko ere gure ikuspegia ezagutu behar dira laguntza horiek. Horrek ere lan dexente ematen du. Zoritxarrez prezioaren bidez nekazariak gaur egun ezin du bizi eta laguntzaren beharra, bueno, hortik etorri da. Eta hor normatiba guzti hori ezagutu behar da eta pixkat gure lana ere hortan aritzen gara. Azkenean, bueno, gaur egunean burokrazia asko behar da, administrazioarekin kontaktuan asko egon behar da, eta zoritxarrez, nekazaria beti ezin dagoen pendiente gauz horietaz, nahiko lan badu berak ez, bere eguneroko lana ahalik eta hobekin egiten, eta zuek, bueno, zama handi bat kentzen diezu horre alde hortatik ez? Bai, eta aparte baita ez dakit, laguntzak eta sortzeko orduan nora zuzendu behar duten eta ez dakit orain pasaberriak dira adibidez, hemen itxe daukar rekurso bat egin dugu, laguntza batean plazoa luzatu duelako. Gure hitzaigu justua iruditzen, eta defendatzen dugu zergaitik. Edo ez dakit, edozein laguntzetan, inbertsio planetan jartzen dira hor irizpide batzuk nori eman behar zaion, edo dirua ez dago guztientzat, dirua mugatua da, adibidez hor ikusi ditugu utxune batzuk, hortarako ezagutu dira laguntza horiek. Ikusten dugu zuzenduta daudela nekazaritza handiei asko baloratzen delako zenbateko lana sortzen duen esplotazio horrek. Hori neurtzea ez da erresa, baina bueno, ikusten ari gara atzean gelditzen direla igual nekazari txikiagoak laguntza horietan puntu gutxikin gelditzen direlako. Ezin nolabait iritsi tope horretara edo muga horretara. Holako gauzak gero defenditu behar dira eta esan behar da, hemen irizpide hauek aldatu behar dira. Ikusten ari gara beti laguntzen direla nekazaritza mota bat eta beste batzuk berriz laguntza gabe gelditzen direla. Orduan, gauz horiek ezagutu behar dira eta gero defenditu behar dira kasu honetan Nafar gobernuaren aurrean edo zein tokietan. Zuen erronka edo zuen borroka beti lotua dago bertako arrazari, ez? Bertako familia baten bizimoduari. Baina ezakite koordinazio lanetan, ejekutiba, langileak, zuk dituzun bezala afiliatuak ere garrantzitsuak direnak, eta beste Euskal Herriko beste probintziekin suertatzen zarete tarteka koordinatu behar izaten da hildo beretik lan egiteko edo... Bai, ez dakit Imanorek pentsatzen dut azalduko duela, Gipuzkoarrekin da Arabarrekin konfederazioan gaude, eta aldi berean sindikatu handiago baten parte gara, ez, koajeko parte gara. Orain dela gutxi adibidez Madrilen egon ginen, eta pixka bat etorkizuneko nekazaritza politika horren inguruko txarla bat eman zuten, eta bai, koordinazio hori beharrezkoa da. Egiten dira enkestak, egiten dira irizpide, nolabait tokian tokiko sindikatu desberdinak irizpide desberdinak dituzte. Ez da berdina hemengo nekazaritza, Andaluziko nekazaritza, adibidez jubilatuen inguruan, laguntzak bai, laguntzak ez. Holako eztabaidak badira barruan ere, ez? Baina nolabait saiatu behar dugu ideia global batzuk biltzen eta gero eramaten komisioaren aurrean edo defenditzeko edozein politika edo ze politika mota nahi dugun nolabait biharko eguneko pakori nolakoa izango da, ez? Eta bai, pixkat koordinazio lan hori ere beharrezkoa da, bai Gipuzkoarrekin eta bai estatu mailan beste probintziekin edo beste komunidadeekin ere. Afiliatuekin kontaktua, badakigu bakoitza bere lanean lan handikin ibiltzen dela, normalen bertaratzen dire afiliatu asko, telefono zagoten zarete, WhatsAppez, nola izaten da komunikazio pixka bat? Bai, denetatik. Gaur egun zuk esan duzun bezala, WhatsAppak asko funtzionatzen du, telefonoak ere bai, gero sektoreka saiatzen gara ere bilerak egitera, eta erronka daukagu, aurten oraindik ez dugu lortu, zonaldeka, 11 zonaldetan daukagu Nafarroa banatua, bilera bat egitea, bertako dinamika edo bertan dagoen problematika guztia biltzeko, eta pixka bat jendeari hurbiltzeko ere, ez? Askotan arrisku hori ere badugu, eta horre gure buruari kritika egin beharko diogu, ez gerala iristen nahi bezain beste,
zonaldeka edo zonaldeko bilera horiek nahiko utzita dauzkagu, seguraski lana jaten digulako, ez? Baina, bueno, hori erronka da, importantea da Iruñatik mugitzea eta bertara joatea ere. Ba, oso ongi, Felipe, bueno, seguru baietz, ingo dituzuela bilera horiek, eta bitartean jarraitzen dugu zuen egoitza honetan bisitan, eta, bueno, badakigu hemen beste langile batzu badirela, beste gai batzutaz solastuko direnak. Eskerrik asko. Hoixe, eskerrik asko zuei. Nafarroako Ene sindikatuko langile batekin jarraitzen dugu, Begoña Okinenarekin, eta bera abokatua dugu, eta nire galdera da, zer egiten du ez abokatu batek nekazal sindikatu batean, ez? Nolatan suertatu zen egoera, edo zein da pixka bat zuk nekazari eta beltzainei eskaintzen dizun, ez? Bai, bueno, sektore honetan beste batzuetan bezala arazoak ere sortzen dira. Eta, bueno, beti behar izaten da norbait espezializatua. Arazoak eta egoerak oso berexiak dira sektore honetan, eta orduan, azkenian, esperientzia edo eskarmentuko pertsona batek gauzak asko errazten ditu. Eta sektore honetan, arazoak desberdina dira. Baditugu problemak edo sortzen direnak administrazioarekin, alegazioak egin beharrak, bai garaieko arazoak direla, helegiteak sartu beharrak, errekurtsoak, horrelako gauz teknikoak, beste batzuetan santzioak direla, askotan administratiboko arloan defenditzen alditugu, eta batzuetan horrekin bukatzen ditugu, beste batzuetan epaitegitara joan behar izaten dugu. Eta beste batzuetan gauza zibilak dira, bai beraien arteko kontuak, bai sektoreko jendea beste batzuekin, arazoak oso desberdinak dira. Askotan lurraren kontuekin, bai kontraktuak direla, beste batzuetan arazo desberdinak, ez? Igual etxeko gauzak, bai erentzin kontuk, bai salerosketak, horrelako arlo guztiak jorratzen saiatzen gara. Saiatzen gara, nekazaria ona etortzen denean, informazio onarekin ateratzea, alba diogu guk hemen jorratzen diogu eta bukatzen diogu guztia, eta ezin badugu, beste gauz tekniko batengatik dela, edo guk ezin badiogu hori hortan asesoratu edo hortan lagundu, saiatzen gara bestelaz bideratzen beste profesional baten gana. Akonpainatzen diogu, saiatzen gara gehienetan bakarrik ez uztea. Akonpainatzea leku guztietara eta alba diogu laguntza guztia osoa eman. Hori dago saiatzen garen askotan konformatiako dira, beste batzuetan ez, baina hori izaten da gure intentzioa. Beti ere borondate onarekin, eta, gero ere, zuk diozun bezala, esperientzia izate asko egiten du, ez? Gertatzen delikan kasu bat, eta kasu hilenu gertatu zaizu, beste afiliatu batekin, esperientziak laguntzen du, eta zure kasuan urteko adreia batez, Ene Nafarroan lanean, nahi dute esan, ez? Bai, ez dakit, hogeita asko, hogeita bost, hogeita zazpi, ez dakit, ez txuzo, hogainik enongi kontatu, eta kontatzen dutenean, geho aztu egiten zain, urte asko, eta hori nabaritzen dut, esperientziak asko laguntzen duela. Bai, jendea ere izagutzen duzulako gehiago, sektoria ere bai, eta gero nola mugitu, eta kontaktuak egiten dituzu, eta askotan hori asko izaten da, ez? Informazio guztia ez duzu, baina non bilatu jakiteak asko izaten da. Ordan erraztasuna alde hortatiken, esperientziak ematen du, beste gauz batzuetarako igual ez da hain ona izango urteak betetzea, baina esperientzia aldetiken asko hartzen da, eta holako leku batean izugarri. Zeren gauz asko izaten dira, gauz desberdinak, eta, badakigu pixka badia. Seguru gaude, afiliatuak haitz kontent atereko direla gehienak, danakin konforme otea ez da inoiz lortzen, baina gehientxunak seguro baietz. Eskerrik asko Begoña, beste bat arte? Bai, mila esker zuei. Venga, gero arte. Gurekin Xabi Orozko dugu,
bera nekazaritza eta mendi ingenieritzak biak egina ditu, ikusten duzu bezala Nafarroan jende oso formatua eta prestatua dago. Eta bueno, Xabi, zu ere hasteko, jendeari gogoratuko dugu ez, lerin kase da horren gurukoa zarela, euskara maite duzula eta alik eta hobekien beti ere saiatzen zarela egiten, da egunetik egunera nola ez hobetzen. Zein da, Xabi, pixka bat zure lana sindikatuaren barruan? Egiten dugu proiektuak, baina ere viabilitatea estudioak eta hori, eta pixka bat asesoria, ezta? Badaude jende gaztea nahi duela instalazioa egitea, eta normalean, pixka bat, ez dakit nola esaten den, konduzir edo lagundu bideratu, esplotazio viablea, ezta? Askotan hori da ez, norberak izaten aldu idea bat, nahi dute esplotazio berri bat egin, ez dakizen bat ardi, ez dakizen bat behi, baina kalkuladora hartu behar da, datuak sartu eta ateri behar dire, eta esan nahi zu. Hobe duzu beste modu batera enfokatu, edo behintzat zulora ez botatzea, ez? Pixko bat hortarako zebete zuek. Bai. Gainera, guk daukagu gure idea, gure planifikazioa orokorra Nafarroarentzako, ezta? Eta, hartzen dugu esplotazioak eta nahi dugu jartzea, igual beste produkzio sistema desberdina edo ekologikoa edo estensiboa, estensibitatea eta hori da oso importantea guretzako. Nahi dugu azkenian modeloa aldatu, ez? Gaude mundu batean oso industrializatua eta nahi dugu diversifikatzeko pixka bat, ezta? Igual ekologiko sistema jarri, benta direkta egin, gure produktua transformatu, gauza horiek, ez? Pixka bat, zuek izango zineten pixka bat, konsumitzailearen ahotsa bezala, azkenan konsumitzaileak lehen aipatu du Imanolekin ere pixka bat kontzientziatu dago, badaki zer nahi duen, baina behar da hori gauzatuko duen eskua, langileak, baserritarrak, eta zuek hortik bideratu nahi duzu, ez? Zuen asmoa ez da hemen proiektu bat diseinatzea 15.000 esneko behintzat, ez? Guztiz kontrakoa, alik eta lurrari lotua, eta ongi, ikusten dugu ez, pantailan ere hor diseinatzen ari zara zeo zer, segi orain arte bezala ez, baserritar eta nekazarien alde borrokatzen, eta beraiei, azkenean viabilitatea lortzen, ez? Azkenean beraiek bizi behar maitetzen dute beraien sektorea, baina diru sarrera batzuk behar dituzte bizi eta irauneteko. Eskerrik asko, arte. Venga, esker. Hene sindikatuko bisitatxoarekin bukatzeko, gurekin itxaso aleman dago, bera nekazal ingenieri teknikoa dugu, Amai Urtarra, Baztandarra, eta itxaso, aski gustora Iruña aldera etortzen zara ere, sindikatu lanak egitera, zein da pixka bat zure lana, zertan aritzen zara? Pixke tokatzen zaiten eta egitea telefonoa atenditzea, ibilgailuen transferentziak egiten dugu, matrikulazioak eta holako gauzek. Gehien bat seguruekin eta hitzen naiz, baina bertze lan batzuk ere egiten dut, batzutan egiten dugu ikastaroen bat edo bertze fitosanitarioena, ordean klasen bat edo nik ematen dut, lan arriskuen ingurukoa. Lan arriskuen inguruko ikastaroa ere ematen dugu, igual urtean behin edola, hori ere nik ematen dut. Eta gero, pixka bat apoio bezala bertzei laguntzekin edo ardi saila ere pixka bat eramaten dut. Asesoria laborala ere egiten dugu, orduan, zer edo zer nik ere tarteka tokatzen zet, eta, ez dakit deus handik, baina, bertzen, kotxeko zirrike repuestoko bezala, kolanetan ere ibiltzen naiz. Orduan lan honitz egiten duzu, denetarik pixka bat, eta seguruak aipatu duzu,
gaur egunean beharrezkoak, ez? Azkenean badakigu, askotan nekazari eta abeltzainak ere eguraldian menpe daudela ere, eta zoritxarrez beharrezko izaten da horrelako seguruak ere egitea, ez? Bai, zerealistek eta gero herribera aldera brokuli eta landatzen dutenek ere, holako kultiboak garrantzitsuak izaten dire eta klimatologian baitan egoten da, momentu batean harri erauntzi bat egiten badu edo horma edo iten bali edo, jokoan dago urteko zuri irabaziek. Orden jendeak normalen itentu olako kultiboiek aseguratzen du hormain kontra, botritisen kontra eta olako gotzeko, agroseguran bitartez. Gero abeltzainek ere bai, batez ere behiak dituztenak eta edo hartalde handi xamarratuztenak ere egiten dute. Horiek ere, behi batek adibidez, urtean aratxe bat egiten du eta garrantzitsua da aseguratzea ere. Eta zein gauz gertatzen alda, edo erroiztia, edo mamitisak, edo jendeak aseguratzen du ere. Eta horretaz gain ere, edo zein seguru mota egiten duzu ere, ez? Traktore bera dena, autoarena, etxearena, nahi duna aseguratu, aseguratzen duzu ez? Bai, hala da, kotxeak, traktoriak, etxeak, baserriek, nabiak, denak egiten dugu, eta ez bakarrik nekazari orokorrean egiten dugu, orden, kompromiso gabe, egiten dugu aurrekontuak, eta interesatzen bada, kontratatzen da, eta jazta. Eta beti ere, zuk aipatu zuen, ez? Zen sale erosketa egin behar da, likan da jendeak ez dakize paper eraman behar diren, nola egin behar den, azkenean aholkularitza hori dena, garantzitsua, ez? Zuen afiliatua, azkenean bakarri sentitzen da, eta zuen laguntzarekin informazio gehiago du, eta gauzako beki egiteko ez. Bai, olako gauzek batzuten behin nebertziten dugu, eta ez dakigu, jendeak normalen ez dakiz paper in behar den, nola gan behar den, horre trafikora gan behar da, zita eskatu behar da, gan eta zerbait paper falta, orden, haunitzen dako komodago izaten da, unet karri papera, galdetzen diot, auta karri behartu zue, eta nik iten diot gero paper guziek eta entregatzen dio ja dena gine. Eta nekazari eta beltzaina beti ere, zentratu egoten da, bere ekoizpanean, ez? Ekoizpen alik eta kalitatezko ekoizpena, eta alik eta gehien. Baina askotan norberak bere burua zaindu behar du ere, ez? Askotan lanean aritzen gara, modu txarrean edo modu ezagokitan, da garantzitsua da, ez? Segurtasuna, norberaren segurtasun hori, gauzatu behar da, ez? Eta horretarako, tarteka, errefreskatu behar da pixka bat nekazari eta abeltzaina, ez? Pixka bat jakin ze gauzak nola egin behar diren eta horretarako ikastaro garantzitsuak, ez? Bai, orai azken urtotan fitosanitarioan ikastaro, azkenean derrigortzen dute karneta bat izatera, eta derrigortu daude karneto izatera, orden ikastaro egitera. Eta gero lan arriskuen inguruen ere, bai, gero eta jende gehiok egiten du langilen bat edo bertze kontratatu, eta hor lege bat bada bete behar dutena, eta paper batzukin behar direnak, orden pixka bat erakusten dugu zer denin behar dena, eta zer egiten alduen berak, edo zer den, ze zerbitzu dagoen obligatue kontratatzera bertze enpresa batekin, eta holako informazio ematen dugu, pixka hola hundu. Orain dela urte batzuk ere bolada bat ibili zinen Elizondon baztan aldean, eren bulegoan, berriz ere Iruñaldera bueltatu zinen, Tuteran eta Lizarran den bezala egoitza txiki bat, etorkizunean bat edaki ez, berriz ere baztanen ea izango denez. Hoixe, ber, nozpait bueltatzen alden, eta, jendeak ere eskatu beharko zen, hortako demanda beharko zen, eta, erresago izintzen, unean torri beharren egunero, han bertan gelditzea. Eta hori beti ere, gero ez da afiliatu gehiago, gero ez eta isago ingo dira gauzak azkenean, infrastruktura, diru sarrerak dana kontuten hartuta, bideragarria behar da egin, hartzen diren erabakiak. Sektorea ere dinamizazioa aldetik, hobek izaten da lekuen lekuko bulego bat denean. Osongi itxaso, zurekin bukatu dugu Nafarroa sindikatuko bisita, aski gustora geratu gara, badakigu askotan baserritarra bere egunerako lanean zentratua dago, eta uste du sindikatuan zer egiten ote duten. Baiakin, ikusi duzuen bezala, zuen
lanaren alde, langile asko direla hemen borrokatzen, eta ez bakarrik zuen lan konkretuaren alde, baizik eta baita ere zuen sektoren alde. Eskerrik asko Itxaso zuri eta guztioi, eta beste bat arte. Bai, nahi duzen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.